Bi urte oso intensoak izan dira. Hainbat proiektu, hainbat erronka, baina orokorrean esango nuke gure herriak oinarri sendoak dituela. Gure herrian zeuden urgentzietara Jaurlaritza egondala dedikatuta. Hau da, erantzun bat bilatzen ibili garela momentu oro, etengabe, osasunaren gaia hauteskunde garaian izan zen gai nagusia, eta lehenengo erabakian eraldetik izan zen osasun mahai bat osatzea eta hortik aurrera ituna lortzea osasunaren inguruan. Hainbeste gertatu da ekonomiaren arloarekin, edota etxe bizitzaren gaia eta erronka, ez da? Hortan ere aritu gara, lehenengo egunetatik ere hor fokoa jarri genuen. Alderdien arteko harremanak onak dira, ez dut uste txarra dienik. Jaurlaritzari begira harreman oso ona da, giro ona dago, elkarlanerako giroa daukagu. Egia da batzuetan alderdien arteko talkak eta gatazkak egon daitezkela, askotan oso mediatikoak direnak, baina oso garbi daukagu zein den norabidea. Norabidea da programa bat daukagula, bete egin behar dugula, monto hontan programaren 84a martxan dago, eta legealdiaren erdia baino ez da eman, beraz, zentzu horretan nik uste dut bidea honetikoa zela. Oso garbi daukat, lehendakari bezala, guk ez garela Madrilera jungo, aldebiko batzorde batera, inolako eduki politikorik ez badago. Eta eduki politiko horiek izan behar dira nabarmenak, euskal interesei begira erantzun ona emango dutenak, eta aukera emango digutenak gure autogobernuan sakontzeko. Horrelakorik ez bada ematen, ez dugu inolako pausurik emango aldebiko batzorde bat ospatzeko. Pazientzia eduki dugu ez azkenengo hilabete hauetan, eduki dugu 56 urte luze hauetan. Euskal Herria pazientzia gehiegi eduki du orain arte. Eta uste dut momentua heldu dela ondo ixteko ituna. Itun bat izan zen, estatutua izan zen, Euskal Autonomia Erkidegoaren, Euskal Herritarren eta Estatuaren arteko itun bat. Eta horre agertzen diren hainbat eskumen garatu izan ditugu, baina beste batzuk oraindik ez. Orduan, pazientzia nik uste dut eduki dugula, herri bezala. Momentua da karpeta hori ixteko. Nik hortan buru belarri nabil, eta hori da egingo dudan saiakera azkenengo minutura arte. Espainiako legealdia dagoen bitartean Sánchez presidentearekin eta hor eguteagi bat planteatu zen, ez zen bete, baina hala eta ustez ere badago boluntade edo politikoa hori betetzeko, bete ahal izateko, hori da presidenteak esaten duena, une oro, egin dezala. Beraz, pazientzia eduki dezakegu, baina 56 urteko pazientzia da bizi izan duguna. Nik uste dut badagoela selektibitatearen baitan badaudela bi arrisku. Bat da, sistema eta sistemak dituen bermeak kolokan jartzea, eta hori ezin dugu onartu. Eta bigarren arriskua da, horren erdian gaineran kokatzea euskara arazo desela, eta hori ere ezin dugu onartu. Guk uste dut Jaurlaritzatik saiakera bat egin dugula berdintasun printzipioa mantentzeko, auzi honen inguruan. Eta horro oso importantea izan da EHUren eta Jaurlaritzaren arteko harremana eta batez ere elkarrizketa eukitzea, euki dugun bezala. Berdintasun printzipioa bermatzeko erabakia izan zen, plaza berriak sortuko ditu EHUk, horretarako Jaurlaritzak baimena emango dio, eta plaza berri horiek sortzen direneaz, nola errekurtso batzu dauden
eta 12.000 uste dut ikasle pasa direla selektibitatetik eta rekurtsoak direla 40 bat, hori bermatuta geratuko da, bazpada, ez dakigu ze gerta daiteken, epaile batek erabaki beharko du, hemendik eta ez dakit urtebetera da urte terdira, baina bestei ere ezin diegu kalte bat egin. Beraz, berdintasun printzipioa mantentzeko uste dut zentzuz eta ondo jokatu dugula. Guk ezin dugu onartu sistema kolokan jartzea eta bermeak kolokan jartzea. Daude sententziak eta daude rekurtsoak. Eta oso ezberdinak dira rekurtsoak eta oso ezberdinak izaten ari dira sententziak. Egia da, hau guztia agertu dela eta honek bat egiten duela azken urte hauetan egon den berrikuntza batekin. Berrikuntza hitza erabiliko dut, baina izan da EPEak inoiz baino gehiago planteatu direla eta egonkortze prozesuak planteatu direla euskal erakundeetan. Eta egon direla hainbat pertsona, hainbat errekurtso, hainbat helegite jarri dituztenak mahai gainean eta horrek ekarri dituela sententziak. Eta sententzia oso ezberdinak egon dira eta dana poltza berean sartzea ez dut uste egokiena denik, ez? Baina horrek bai ekarri du segurtasun juridiko falta bat. Horregaitik Eusko Legebiltzarrean planteatu ziren bi lege proposamen. Segurtasun juridiko gehiago emateko prozesu guzti horiei. Eta momentu honetan, Eusko Legebiltzarrak onartu egin duena izan da EAJak planteatutakoa EH Bilduren abstentzioarekin. Nik uste dut hori bide ona dela, segurtasun juridiko gehiago lortzeko. Ikusiko dugu, ze gertatzen den hurrengo hilabete urteetan, legea onartu da, baina orain garatu inbarko dugu dekretu berri bat. Jaurlaritzak azken bi urte hauetan neurri pilo bat hartu ditu etxebizitzaren erronkari aurre egiteko. Etxebizitzaren erronka ez da gure herriaren erronka bakarrik. Europa mailan dagoen erronka da eta ez dugu konponduko egun batetik bestera. Eta hori esaten duenak jendean gainatzen ari da. Zer egin dugu? Prezioen aldetik eremu tentsionatuak identifikatu eta prozesu guzti hori martxan jarri. Momentu honetan Euskal Autonomia Erkidegoko biztanleriaren 54-55 uste dut ja dagoela eremu tensionatu baten pean. Ikusi behar dugu horren emaitza zein dan, baina batez ere lortu behar duguna da eskaintza haztea. Daukagu arazo bat, ze azken 20 urte hauetan eskaintza aldetik eraikuntza oso txikia izan da. Lege berriak ematen duen aukera da etxebizitza gehiago eta azkarrago egiteko. Lege berriak ematen dituen aukerak dira baita ere etxebizitza babestuen portzentaia mugitzeko udalerri bakoitzak askatasunetik egin dugu lehenengo bi urte hauetan. Emaitzak etorriko dira? Bai. Etorriko dira bihar? Ez. Epertainan etorriko dira. Zein behar dugu? Oraindik gehiago. Oraindik gehiago. Gure hauteskunde programan zeuden neurri guztik martxan daude. Hala eta guztiz ere gehiago egin beharko dugu eta neurri berriak egin beharko ditugu. Hurrengo urrats inportantea guretzat izango da funtsa. Etxebizitzaren funts soziala. Orain dela hilabete batzuk EH Bilduk esan zuen kontrarreforma bat planteatu zela Legebiltzarrean, gero esan zuen karrila ezberdinat zeudela adostasuna topatzeko etxebizitza kenduta. Orain ikusten ari garena da EH Bilduren proposamenetan eraikuntza agertzen dela, orain dela 2 urte guztiz desagertuta zegoenean eta alokairua bakarrik planteatzen zenean. Ni nago pixka despistatuta EH Bilduren ibilbidearekin, eraikuntzaren
edo etxebizitzaren politiken inguruan. Guk ari gara sakonean azterketa oso sendoa egiten instrumento publiko-pribatua martxan jartzeko. Guk egingo duguna da, definizioa daukagunean legebiltzarrera eraman. Eta legebiltzarrean egongo da aukera EH Bildurekin partekatzeko, eta PPrekin, eta besteekin partekatzeko. Niri gustatuko litzatekeena da, legebiltzarrean eztabaida hori sustatzea, eta hor, aukerak baldin badaude, adostasunak lortzeko, ongi etorriak, eta ez badaude, bakoitza bere proposamena defendatu beharko du. Bueno, nik uste dut, importantea dela, mezu bat partekatzea baita ertzainekin, eta da, ze ordezkatzen duten, eta ze ardura duten herri honetan, eta duten ardura da herria zaintzea. Ertzaina da herria zaintzen duenak. Eta herria zaintzeko, autokontrola ere importantea da, justiziaren zentzua importantea da, eta irizpideak ere ukitzea importantea da. Eta hori esaten dudanean, aldi berean esaten dut, eta herri honek ere ertzaintza babestu behar du. Ertzainek babesten gaituztelako, eta guk ere babestu behar dugulako erakundea. Eta erakundeak dazkan ebaluazioak edozein inkestetan oso onak izaten dira. Beraz, uste dut hori ere azpimarratu behar dela. Euskal ekonomia ondo dago. Edozein adierazle makro ikusten dugunean, berdintzait, langabezi tasa, barneko produktuaren igoera, zenbat pertsona dauden lanean eta kotizatzen. Orokorrean, gure ekonomia sendo dago eta euskal enpresak sendo daude orokorrean. Orokorrean esaten dut, gero hartzen baldin baitigu sektore edo azpisektore batzuk beti daude arazoak. Horrek ez du esan nahi, ez ditugula egin behar etxeko lanak. Eta etxeko lanak da guk nolabait prestatu behar dugula euskal ekonomia eta ehun enpresa etorkizunera begira dauzkagun erronkekin. Europaz gutxi hitz egiten dugu, eta Europa gero eta importanteagoa da guretzat. Hurrengo laupa bostuetan erabaki oso importanteak hartuko dira. Momentu honetan, negoziatzen ari da Europaren aurrekontua 28tik 34 arte. Hor asko jokatzen da. Eta oso importantea da gu bezalako nazioek jokatu beharko genuken papela nahiz eta estaturik gabeko nazioak izan. Momentu honetan dago zentralizaziarako tentazio bat Europan. Horri aurre egin behar diogu. Eta lortu behar dugu hartuko diren erabaki finantzieroetan, programa ezberdin arteko erabakiak, funtsak aipatzen dira, lehiakortasun funtz berri bat, berrikuntza funtsak, hainbat gauza, gurea botza eta eragintzeko aukera izatea. Eta orain eman behar da bataila hori. Horregatik importantea da euskal interesak Bruselan ere defendatzea, Bruselan, Madrilen, Parisen, Bruselan ere defendatzea.